Mila beratzen dut edo etamazazpixan, jaso zen Ikurriña lehenengo aldiz Eroberko udaletxean. Eta orduan, onartutako mozioak, hau batez onartutako mozioak hola ziren. Pausu, erabakigarri bat, Euskal Herriak bere osotasunean desiatzen duen bizikidetza eta elkartasunerako. Hau batez onartu zen. Jarraian, hartzaldeko 7 eta 20 minututan Ikurriña jaso zen. 2008ko martxoak 30ean, legealdi honetan, beste mozioak aurkeztu genuen, hor dakazuen plaka hori onartuz, hor jartzea onartuz, eta plaka hortan ipatzen da moduan, dio, gertatu dira Ikurra herri baten ametsaren simboloa izatea. Orduan baliagarria da, gutasunaren sentipen txikien ustaile delako, ez gehiago. Baldintza betetzen txulako gaur, ere azkeneko ezoiko bilkuran onartu genuen gaurkoan Ikurriñari errekonozimento bat edo denaldi bat egitea. La historia del ayuntamiento